Eguerdion eta aspaldiko lagunok bueltan gara, aste santua azkar pasada. Azkarregi. Eskarregi Ja, pasada. piriako baita, jo. Zeran oporrak. Ondo, laburrak. Laburra baina ondo. Egia esan gu hemen lanean ero... No esaten oporretan gaudeni, baina erki egoten gara zuekin, horra aurrean zaudetela. Eta, bai, badakit aste arte dela, baina ni astea, gozoekin astea gustatzen zaidanez, gozo batekin etorri naiz. Eta ingo nire bertzio, ingo hitu finanzier bizkotxo batzuk, gero gorringo gozoarekin beteko hitu, glaseatua gainetik, eta gero olako koko apar batekin lagunduko hitu. Sifoiakin bukatu genuen denboraldia eta sifoiarekin hasiko gara, baina aste santu eta ero. Hau hasteko, baina nire astatuko nuke zure errezetaren ondoren, hau padre. Bai, ze niri bebe gozo hastia gustatzen gat, baina, bueno, gaur ez dugu hasiko. Ze nik atzoia gozo hasi nauen, eta txorinerako ekarriot azpizuna. Betxo. Azpizuna goxua. Gaina izena dauka. Nola? Diana. Diana? Gero kontakotzu du historia. Lehenengo konta umezedezuk, zure errezeta. Horrela doa. Gurina urtzen utziko du eta ur kolore hartzen duenean gorde. Irabiagailuaren ontzian, almendra irina, azukrea eta gatza jarriko ditugu nahasten. Jarraian, zuringoa gehituko dizkiogu eta hauek ere nahasi. Irina eta altzatzailea batu, hau ondo nahasi eta bukatu gurin urtua gehituz. Hauek, labeko erretilioan sartuko ditugu, 250 gradutara 5 minutuz, eta irekitzen hasten denean, 200 gradutara jetxi, eta kolore gorrizka hartzen dutenean, atera. Guztira, 10 minutu gutxi gora bera. Ostuten utzi, eta bitartean, gorringo gozoki egingo du. Horretako almibar bat ingo du, 105 gradutara, azukrearekin daurarekin, gorringoak hartu almidoiarekin nahasi, eta almibar hau bota ingo du. Zutara pasatena, eta loitzen zaigunean, ostutzen utziko du. Koko aparra egiteko, osagai guztiak nahasi eta sifoian sartu eta gorde euskailuan. Eta glaseatu egiteko ura azukre hautzarekin nahasi eta honekin behin beteta dauzkagunean gure finanzier bizkotxoak glaseatu eta zerbitzatu aparraekin bat. Hau da, lanpila daukadana. Laburpenuna, Laburpena ez, luzapena da, hau luzapena da. Bueno, ez erre baino le, behar dugu, hemen, gurina, urtuta eta holako urre kolore emango dio. Azkenean finanzier hori dia lingote itxura eta kolorea zeukatelako. Eta hori finantzia munduan ibiltzen ziren bizkotxoei deitzen zitzaien. Hau, urtzen jarriko du eta hemen nahaziko dut. Almendra irina, gero azukrea eta gatz pixka bat. Gero zuringoa gehituko dizkigu eta ero baetuko ditut irina eta hartu almidoia, altzatzaia, parkatu, eta barbura. Oso ondo. Gogoratin barbara, eta ez du. Bueno, gozo hau, 1890ean, Tolosa esanean Gipuzkoako hiriburu, ezaguna zan da oso. Baina, bueno, gero, gozo tradizional askokin pasatzen da bezala, ahaztuta geratu zan, eta 1967an, Jose Maria Buskak Isasik antolatutako afari baten, Jose Mari Gorrotxategik egin zituen. Bai, egin zituen, berreskuratu zituen, eta prentxan eta dana agertu zen, izan zabien arrakasta danak. Zuzuk imaginau afari baten, zauzen plater pia bat, baina bapatian postreak bere ganatu zituen, jendian arreta guztixak, eta hori izan zen gaur, zigorrek egingo dauen, postrea. Xaxua, xaxua lehen deitzen zen, ze bera Jose Maria Gorrotxategik izaten zauen, jatorri xasauela Tolosako xaxu eta baserri xan, basan garaia, Tolosako gutixiak edo Tolosako gozamenak deitzen zienak bai. Bai, horrela ditu, hola lehen Gorrotxategien eskutara holan egun baino lehen, holan deitzen zien. Baito. Nik, esan maite ni naiz Gorrotxa bezala, maite minutan hau benetan, eta nietzako dira, zorionez, nire etxian niri gustatzen zaizkit. Ez ditut probau. Ez duzu probau inoz. Gaur ingo duguna ez daukaz ikusik, hau da, ez berdina, zer rezeta originala ez dut inon aurkitzen. Orduan, hau da, zepat aurkit hor eta ez da ateratzen, probatu dut eta ez da ateratzen. Orduan, bizkotxoa behintzat, ez da izango berai egitutena. Betegarria bai, da azkenean arrautza gorringo bat, hau da, pastel gorringo ero deitzen dana, baina bestela
ez du lortu. Hala eta be, nik zigor estrategia gutxi ikuste dut. Ze hemen, zuk nirekin egon baino lehen, zaben garai bat, txorienen, gonbidatua jasoten zinula. Bai. Alzinun gorrotxategi deitu, eta saxuak iteko konbenzitzu. Etorri zan, gorrotxa hona. Baina, saxuak itera ez. Bai, hori sekretu da, lako. Horregatik. Hemen, behitu, hemen... Hortan altzin, eskatu, kamaratik kanpo edo. Aizu. Bideli, egon dira hainbat eta hainbat gozogile eta jatetxetakoak, eta nik gaina ezagutzen nio, eta hau nola itezu hori, hau pixkat, eta hau Holanda labian temperatura ertainean, bai, esan da, ja. Bueno, nik ingo ditu dana bai, oin, begizin behar duzuet, denbora gutxi gora esan dizuet, no, zenbat imardan. Baina nik egiten dudan finanzier bizkotxoen errezeta hau ere, ez du, esaten du, 215 gradu lehengo, eta zabaltzen direnean, egia da, hor gorantza egiten dutenean, 200 gradu, eta gorritu arte. Orduan, gorrituaren hori baita ere da, pixat. Eta baude, begiz, eta nik gomendatzen dizuedana, etxean intzazue, ze benetan hau ere bizkotxo zoragarria da, ni asko gustatzen zaidan bat, eta oso goxua, azkenean, bueno, gehien zaporea zena daukan, gurina, eta almendra pixkat gozotasuna emango dute, baina zaporea gehien bada gurinarena, gurine, hemen botako diun, gurinarena. Oin, bota izkiot, ikusi duzu, lehengo hor jarri ditut, azukrea, almendra irina eta gatz pixka bat, ondo nazi, gero zuringoa bota izkiot, ondo nazi, gero oin baetu dut irina eta hau altzatzailea, oin jetxingo du pixka bat, eta gero, bueno, hemen, berez hau pixka bat gehiago ukin behar, bi aldiz ikusi zu, nola indit, plup, plup, bi aldiz indit, orduan, gora inotzu. Bai, orduan, bueno, utziko torrizkina baten aber usten dian, plup eitea, eta hemen, oin garrantzitsua, paretetatik, irina, bera barrio, eta... Eta non daukatzu pralinea? Ez, pralinea erabili behar nuen, beste rezeta egingo banuen, esian probatu dut eta ez tondatera. Orduan ez dagozu pralinerik. Bale. Beste zerbait eta zitzegin egin. Hau alkatxofa da. Pentsatzen txupatzako zara. Ez, bai, zera. Kaixo hemen gaude Euskal Telebizan, Patrizia Bitelirekin, eta... Baina ala ere, pralinearen inguruan, zer daukazu esateko? Artu, zuak ere. Eskerrik asko, Zigor. Pralinearen inguruan, urrengoa. Bota. Pralinea arbendolekin egiten da, ezta? Baita ere, bakarrik ez, baina praline ezberdina daude, pralinea ere badago. Kasunetan arbendolei buruz egingo berba, eta bakitzu badauela suaitzan barietate barri bat, arazo pila bat, eta baten ditxula gontxe. Eta da artifizialki sortutako, edo laborategian sortutako barietate bat. Normal, arazoak ematia. Zer nahi dute? Honek da barietate artifizial bat. Eta honen izena da Bairo. Bairo arbendol suaitza. Eta orduan, antza, artifizialki dagoenez, suaitze lore asko ez die ugaltzen. Vale. Eta orduan jauzi itxen die. Vale. Orduan, zuk, 6.000 kilotik, 6.000 kilo arbendol jaso biharrian hektarea bakoitzeko, jasotzea izuinzu bakarrik 1.000. Orduan, nik gaur egun zerbait, ez, gizakiak zerbait ikutzen badu, beste zerbait berria sortzen badu, ez da hobetzeko. Ja, baina, gauzia da, hola saldu zala, ekoizpenian oso ona zala, pila bat ematen zauela, baina gero ja, ekoizliek hori landatu da bienean euren lurretan, konturatu da die... ez zute froga ondo... Gezurra zala. Bueno, gezurra zala edo, behintzat, txartu da biela ataratzen gero errealitatean. Eta gainera, hektareako 5.000 euro gastatu dituzte. Hori atxarrena, inbertsioa, ama naturarekin jolasten duenak, batzutan nolakoak jasotzen ditu, ordainetan. Bai. Bakoitzak esango zaren hemen... Hori ez. Ekoizpen gehiago izatiarren... Karo. SB-ekin geratu zara. Bai, gaina, nahi dut esan, hor inbertzio potente bat dago, hor urte batzutan egin ez dute zer jaso. Eta ero hasi direnean jasotzen, gutxi jaso dute. Hori da. Koiauak. Peio, frogatu lehengo barietate zaharrekin beti funtzionatu izan dutenak, agian horreiek ondo jungo zaizkizu. Bueno, honi, egurra emango jo da lanparea buelta, dan ondo nazteko, eta ja, salatan ikua erabaki dut, gehiago ez noluz. Hau batzatu, eta mauka batean sartuko du,
Eta horrekin beteko ditugu gure lingotetxo hauek. Oso, Hemen gure dauzkagunak. finantzierrak. Hori da. Hau, bera, eta mauka hemen prest daukat. Eta honekin, Ameriketako estatu batuetako unibertsitate batek ikerketa bat, eta ikusi daue, maaspasak ez, mahatzak jatiak, ez lehorra dauzenean, freskoa dauzenean, horrek egunero jatiak aldatzen dauela zure giarren genetika. Atza, hobetu. Ero almendrakin bezala iten dugu kerrera. Onera, honek onera. Honek onera. Vale. Honek onera. Eta orduan, giarretan badau gen bat, holan giarrak indartzeko eta dana. No? Eta antza, jaten baduzu mahatzak, horrek ondo itxidotzu. Bada emakumiendako da gizonezkoentzako, bisondako ona, hori mahatzak jatea egunero, eta hemen izaten da bi razio. Me imaginatu dut bi mahatz estiela izango, baina razioak ez dau jatzen ze pixutakoak izango dira. Eta mazpasekin, nahi du ze matza urte guztian zehar ez daukago. Baina mazpasa, bai. Ez dakit ematen digun berdin. A ber, galdetu berdi unibertsitate honedo. Baina, zer da, unibertsitatea esan behar da, Minnesota, Wisconsin, erolako hitzen... Western New England. Western New England. Baina, nik uste zait, Minnesota. Minnesota, guai ez da geratzen, Minnesota. O Wisconsin. Wisconsin bebai da, izen guapoa da. Bai. Wisconsin iturrieta deitu zure bosgarren semeari, nahi badozu. Ez, hori, nola zan? Usnabi. Hori bakizu da gara izena, ez? Usarmi. Usarmi. Eta Ilobeni. Hori bada? I love New York. Ilobeni. Hori da. Ilobeni iturrieta. Bale. Nik jakillo ez ditut egarriko, baina zuk ekartzen baduzu, behitu gara izaude olako izen emate jartzeko. Bai, jarriko tzat. Oso ondo, gure finantzier lingoteak prest daude, eta esan dakoa. Hau, labera doa, gutxi gora era, nik uste kalkuluen arabera 10 minutu beharko ditu. Labia bero dago, oso bero dago. Zelan doan gaurko programa, Erretzeko moda. Hau porretatik etorri gara gu, onfire etorri garate. Haupa Wisconsin, da Minnesota, eta dana. Eta Axagualda. No, zer da Axagualda? Yupanqui. Atahualpa Yupanqui, zan, abeslaria. Ez da hortaz? A ver, mesedez. Serio da mucho. Venga, bota, listo. Hori martxan. Labekua esan dagoa, 215 gradutan, 215, eta gutxi horrela 5 minutu, eta gero, ikusiko zu gorantza igoko dala, bizkotxo egite dute modu nolan pixka gorantza, eta gero 200 gradutara jetxiko du, egin dagoen arte, beste 5 minutu guztira, 10 minutu gutxi gora behera. Hemen, bestaldetik, ingo duan adoin, almioar bat. Almioar horrek zer emango du? Ura, 250, eta azukrea beste horren beste, 250. Eta hemen dauzkat arrautza gorringoak. Hau da, gaina horrek arrautza gorringoak pasterizatuak. Bale. Gozogintzarako, saltzen dute gozogintzarako. Haula saltza itxuste? Bai, zuringoa saltzen dute moduan, daude beste poto batzu diela gorringoan. Ezkenik, ikustetuenean hain laranja, ematen dago olako poteko laranja zukua. Dira, berez, errezetantan 10 gorringo behar ditut. 18 gramo bakoitzak. Etxean eiteko aukerarik badau? Ez, etxean gorringoakin hartu. Gorringoak hartu, irabiatu, da horrekin... Bai, baina errezeta guk arrautza gorringo gozoki egin behar badugu etxean, 10 gorringo beharko genituzke, hemen 180, 18 gramo kalkulatzen da, gorringo bakoitzak. Eta, hoxe, arrautza gorringoakin, eta zuringoak lehen ibili ditut horretarako. Bai. Gaur, hortako, baina, bueno, egunean hau nintzen nolako gozogintzarako saltzen dituzten nolako, eta probatzen nahi nituen hauek, zelako hasien, eta hortik ekarritu behar. Bestela etxean, hartu, banandu zuringoak eta gorringoak, zuringoak erabili. Eiteko gure finanzierroiek eta gorringoarekin betegarria bingo duguna. Orduan, hemen, almibarra, tope. Venga. 107 gradu hartu arte. Vale? Bai duzu termometroa? Bai, gaina, hauxe daukat, hau dabil, fenomeno. Bi dauzkau eta tapak endu diona, hau da, ondo dabil. Bai, hau da, hau... Espezial da, bai. Eta gopor batean naziko ditutoin. Gorringoak eta hartu almidoia, koiarka da txikio. Vale, oso ondo. Bakitzu zigorrek, bueno, horrek erosi zitxun, ez? Gorringo pasteurizatuak ze, olako dendatara doienean, beti eroste dago olako kapritxoren bat, edo olako janarixakin zer ikustean daukan zeo zer. Eta, hildo hortan, igual esangotzat, senarra indian dago, eta esangotzat,
ekartzeko zuri osagai berezi bat. Bale, zer? Eta hori da lehen ezagutzuten ashwagandha. Eta, bale. Hori da oso modan ontxe jarri da landare berri bat. Bueno, ez da berri xa, indian tradizioa handia dauka. Eta bertan ashwagandha sanskritoz, nahi da esan, saldiaren usaia. Ze, beraz, berez landare hori jaten danean, usaia fuertia dauka. Vale. Baina, usaia fuertia ez gain, onura pila baditzu. Adibidez esaten da, hau infusiotan hartzen da, hau txean, espezia bezala bebai botatzen da, adibidez, patata frijitu batzun gainean, edo, ez dakit. Zein ez eizki gustatzen patata batzu saldi zaporearek. Zaporea ez dut esan. Bale, usaia. Usaia. Eta, gero, igual, adibidez, kurriak. Bai? Dauka bere nasketan. Bai, denda batzuk jartzotzi bebaia ashwagandha pila bat, eta onuren artean estresa gutxitzen laguntzen dau. Vale. Hobeto lo itzen laguntzen dau, eta oroar gure osasunean ondo itzen dau. Alatabe, honek gauzak ezin diolan saldu. Bakitzu hori legian kontra doiala. Hori ikertzen dabiz. Ez, askotan, ez dakit, soiaz belarden da batera. Bakarri balio du, ontzeko janaria. Ezin da saldu, hau hartzen baduzu, estresa amaitu da. Alda saldu espezia bezala. Baina, ezin da saldu, produktu miragarri bezala. Hori askokin gertatzen da. Olako infusio batzukin eta hau da, ez miragarri ez. Dana, belar infusio bat, ez? Ashwagandhakin berdinak gertatzen da. Adez, Indian aspalditik kontsumitzen da, baina ontxe estatu batuetan deskubritxu dagoela ematen da, onura pila bat ataratzen, eta ikerketak be. Baina, Patri, lehenko astean esaten. Hori gertatuko da kalearekin gertatu mundu guztia kale gora, kale bera, kalea erosten kalea, eta gaur egun, aurkitzen duzu, olako barazki dendan baten, baina bestela kalea. Eta gero esaten da, estresa gutxitzen da bela, eta hobeto lo itxen dozula. Bakitu zerekin gertatzen den bebai? Oporrekin. Bai, oporrek laguntzen dute. Pozik izan gare, azkenengo 4 egunetan, ez da? Bai. Zuk estresa auki oso? Baina nik normalean ez dut eukile, nik estresan... Ondo injozulo? Normalean bai. Nik estresan eta loan kontra dukat sistema ezin bea. Pare bat hor dite dituzun mendian gora eta bera, egurrean, eta etxere iztezan lasai. Ez estresik... Eta behatziter dixetan ja... Behatziter di, berandu jota. Bai. Eta, hau ez da guk esaten dugulako, gaur egun frogak egiten nahi dira, eta esaten dute, estresan kontra, ondo da, kirola ondo juten da. Ariketa fisikoa egitea, hori ondo juten da. Eta elikadurak ere garrantzi handia badauka. Orduan hor, adituek esan da, ez nik esan da. 102 gradu, 105, 106 behar ditugu, eta gero hori bai, bota behar dugu, poliki, hemen golpean botatzen badu, alderatziz botako genuke, gorringoa, hemen almio harrera, dana moztu ingo zan. Kozinatu ingo zan, tortilla antzeko bat ingo genuke, eta ez liguke ezertako balio. Baina, gero, kontutan euki, honek harto almidoia daukara. Harto almidoia izatera, honek gero erdi irakinero inaldu. Eta loditu arte zutan jarriko du. Ordan ingo duna, aurrena, hau ona, gero berriro ona, eta gero loditu arte hemen izango du. Eta hemen hori, noizean behin, adei finanzierrei behiraz, oraindik ez dira hasi altzatzen, Ia ze kolore daukien? Ez, hor daude. 102 honek. Ni jarritzen dut. Hau izango da, berez, koko aparrein behar nuena, daukagu. Koko esnea. Bai? Esne gaina, azkenean sifoian sartuko honez, da izea honek koko esnea gero ez dauka, hori esne gaina behar dugu. Eta hemen, ekarri dut rona. Berez, inbar nuen olako koko apar batekin. Bai. Esaten, hori hemen egongo da, gero, bueltaka. Rona bageneukan, eta bestela, badau apar bat, ez? Rona txuri ez. Bai, badau. Lehen erabediak eta hola... Nik ez dut astatu inoiz, ez? Ez duzu, nik 18 urtekin nauko nian, gustatzen gatela, edaten azten zarenian. Bai. Holan gauza, igual, zakit, gozoegiak gustatzen gatzuz, ez? Eta oso zer da gozoa, ez? Oso gozoa da, bai. Oso gozoa da. Bai, berez, ez da gotzu ezetan erosi. Hau, ziko dutor, aspertzen nahi nez, ja. Engo duana da, hartu, eta hemen, naziko ditut, osagai guztiak. Honek ez du behar esne gaina eta koko esnea, horrek ez ditu zetan iragazi behar, eta ero patxarra ere. Azukarrik ez dio bota behar. Kontutan izan da, desente hemen glaseatua daukagu gero gainetik.
almibarra, arek ere azukre pila bat dauka. Orduan honek eramango du koko zaporea, besterik ez. Baina ez du izango inongo azukrerik, Eta normalian, koko esnea, esan dutzu dugu, ez? Latan, brikean, ontzi askotan saltzen da. Baina nik normalian latan erosten dut, holan kontserban etortzen dana, eta oso goxua dau. Oso goxua eta oso ondo kontserbatzen da. Baina kontserben inguruan bai, jendeak esaten da, eske kontserbak, kalitatiak badauz, batzuk badauz garestixauak, beste batzuk merkiauak, eta hori... Beti garestia, aldala. Bai, beti garestia, eta mundu bada. Hala eta benik esango zut, koko esnean lata garestixa pentsatzen batzu, 3 eurotan edo badau, hone die munduko garestienak. Konserba garestienak, ekarri dizkiazu? A ber, zenbatetan dau, Zigor Iturrieta, kabiar albinuan latorrixa. White albin caviar. 18.600 piku. Zigor, gidoia bitxu duzu. Ez, mesedez, Patri, mesedez. Nik begiratu gidoia, nola begiratuko izot. Bueno, produktu honek... Atzo kilo bat erosi nuelako, eta bak izen batean dago. Zeinek ez du jaten afaltzeko, kabiar albino... Akutxo bat. Nola da hori? Latorria, white albin. Kabiar txurixa izango zena. Hau sartzen da 10 gramoko lan potetxotan, eta potetxo bakoitzak kostatzau 1.950. Irotu inal gara, Patri. Horre badie. Bestia urbi hau daukau. Azira irekitzen hau, Patri, berreunera jetxi bar diot. Eta beste 5 minutu. Oso ondo. Esaten dutzun beste kontserba, baukaula urbi hau, 8 ordutara edo, eta merki hau, Galiziara joan biagara. Bai. Eta bertan dauz muskuio batzuk, berezixak. Bai. Ramon Franco, muskuioak. Vale. Kiloa 227 saltzen da. Muskuioa? Bai. Eta zer dira, ospinetan? Naturalian. Eta orduan zupentzatu duzu, asko izango da, eta bada. Baina, potetxo bakoitza 17,50. Bueno, pote bat erosteko behintzatoan kapritxo baten. Bai. Bada, garestixa da oso. Hau listo. Bai. Baina kabiarrakin alderatuta. Baina hori da boilur txuria bezala, ez? Hori ez da konservan. Claro, hori ez da konservan. Angulan abe bai, bada, unik ez dut sekula ikusi angulan kontserba. Angula kontserban? Bai. Ara? Bai, 50 gramoko holan latatxo bat, 1.300 eurotan. Hau txartu dago. Hau txartu da. Hau ezin jaizan. Ezin jaizan. Angulak 50 gramo 1.300 baina ondo zer daude, boilurrakin onduak, ero... Zer dauka? Julen Gorozabel mesedez, Xuin. Hilariai. Bueno, kontrastatzen ari dira informazioa, gure lasai, gure teknikariak, gu bitxartean, ze txarra nazen, eskerrakar nazten, batzuk, nik nahi dut eitea, ekusteko hor, bide kamaran, nola erortzen dan, ikuste almibarra nola loditu dan, baina egia da, oitzen gara esku batekin, eta hor, nik enbidia pelotariak eta nola bi eskuekin nola ematen dite maniko sinatzen eskerrakin, niko eskaz, traketz. Ondo sabiz. Bai, oin eskumakin. Landerantin bai. Eskerrakin ondo eusten dut, eskerrakin oso na. A ber, ez da utxartu, Zukadakizu, Patri, zukaldario garenak, atzamar lodia mosten badu hemendik betiko baja du gaula. Sukaldari batek, claro, nik sartaia atzamar lodia behar dut, labana ebatzeko atzamar lodia. Hau hemendi mosten badut, ez du nahi mostea, eskerrik asko. Eskaintza ikusten dizut, eskara gai gure lanerako. Atzamar lodia, hori eskumakoa bada. Bueno, hau, listo, eta oin, zutara berriro, eta oin ikusiko duzu, nola, loditzen doan, pinganieti esati dute, bai, etze olakoen badala. Bai. Horren presioa. Hola gero, kexatzen gara, freskuak gaztixa diela, kontserban areta gehiago. Bueno, muskuioekin bai pasatzen da, ez? Muskuioak. Bai. Gisa da muskuioak, zuk ez deitzuzu igual, sakutxo bat 250 gramokoa. Baina gero, aragisa bera, gutxi xau da, asko dira izaten dira pixuanak da, oskola. Bai. Bueno, lagunok, bitu, honi... Bai, zenbat? 3 minutu, bitu. 3 minutu. Hau, lodituen behar du, gure... Hau da, San Marcos tartan da jartzen den gaineko geruza. Honek egin behar du orain loditu, eta ikusiko zuen, loditzen hasiko da.
Eta erengo duguna da, oskailuan gorde beti filmarekin eta filma ikutzen bera, eta honi urak gehitzen jungoa, glaseatu bat, gerartu arte olako krema txuriska bat olan lodia, gure aparra badaukagu da, eta izango da finanziarrak erdikin moztu, hotza daudenean, noski, betegarri honekin, hotzarekin, bete, eta gero glaseatu bizka gainetik, aparra aldamenean, eta azpizuna jatera. Hau, postre. Bueno, nik ekarri dut, erresta bat izenakin, Diana, azpizuna. Diane, estik, eta gainera soberakinekin. Zigorrek, aurreko astean ja, egin zauden olako duxel bat. Bai, barrengo horrexak horrek ibili genituenak, kruspetak betetzeko, bai. Hori da, eta horrek ingen dituen, ondo izoztu, gaur goizian desizoztu, eta baduka saltzan oinarri oso ona, eta errezeta, holaxe. Barrengo horreiai patxarra gehitu eta murriztu. Gero haragi salda eta esne gaina bota, apu bat kosinatu eta gorde. Bitxartian azpizunak gurinakin eta belaruzaintxuekin plantxan eingo, gero xaflatan zatitu eta haragisa saltzakin eta tipuñakin zerbitzatuko. Beraz da, azpizun holan plantxan, baina, saltza polit batekin. Eta saltzarako nik, zukein jako honek, aprobetxatziarren. Hemen txengo ditut. Hemen, uste, errezeta honetan ere zala hau Auguste Cofier sukaldari haundia frantzesa. Cofierren eskolako ikasle izan zen. Legunian izen una hau prestatu zen nuen errezetan lengua hastian italiarra hori kataloniara juntzana. Arrautzak. Bai. Clementinak. Clementina. Bere eskolako ikasle izan zen, eta honek eramaten duantza saltza bat erolan, iztari saltza ero, eta, bala, garai haietako errezeta bat, ustean errezumua batuan sortu zala, eta Diana Jainkosak resiarragatik, ero, ari eskenia omen dagola errezeta hau ustea. Nik, egizan, beti, erresuma batuko sukaldaritzan inguruan gauza gutxi entzuten dira. Ez da, munduko fish and chips, shepherd's pie, eta horako... Shepherd's pie. Zer dori? Da, hau, aragia. Bai, egin. Gero hilarrak eta patata. Horako aragi pastel bat. Bai, budina. Eta gero baukie eurek gauza deitzen dela Sunday roast, dala, igandeetako asatua edo igandeetako gixatua. Eta idiolako, baskai potentiak. Gu egizan, nik resumo batuan enaiz egon niño, nik Irlandan bai egon da nagola, eta hor zagaitu diozu? Aragi salda, edo oi asko salda, hemen txe, esne gaina, eta honei murrizten utzeko. Oso ondo. Bai. Nik egizan, Irlandan izan ginean oso ondo jangen duen, eta asko entzat da hori, fish and chips eta izan, guk jangen nituenak oso ona zeuden, egizan, jangen nituen olako arrantzale herritan, ez? Pare bat, olako arrantzale herri txikitara junginen, non ikusten zen, arrantzaitzen zala, ezala bakarrik argazkirako tokia, baizik eta, itxasontziak eta mugimendu ikusten zen, eta horietan jangen duen, eta oso ondo jangen duen, oso goxua, eta beste nik alaba egon zankero udan, eta erresumo batuan ikasten, inglesa. Aurrekontuan gauzia izango dela, hiriburuan gauzia, azkenean, hiriburu batera baldin bazoiaz, edo arrantzale herrietara, edo adibidez Londresen badauz munduko jatetxe honenak. Baina nire alaba horretara esan jun. Ze alaba Londresen egon zan, esatezu, aita, estatzen digute eta da, olako, gaineko, arrai pizkat barruan, baina olako geruza bat, ore bat, lodilla gaina dana. Txurroena. Papilla iten da, uan da, egunero hori naskautan hau, eta izan da. Deitzen nion bakoitzen hori izan jana, eta ze gaizki jaten dut, eta ze gaizki, eta holan, ondo etortzen dalako bidaia bat izatea zuen familikok, etxian zer daukan, estimuan hartzeko. Hortarako ondo etortzen. Apresiatzeko, hemen gurina urtzen nabil, eta eskai aputxo bat jarriko txau. Honi, saporia emateko. Eta, aragia, barrura. Zoi txura dukaten, nik gurinean egin ezan bit aragia zeko, ez dakit egin dudan inoiz. Gorritu hola pixkat olio punta batekin bai, baina hau da oso
sare sozialetako irudi tipikoa da, jartzen dute holan, hemen espeziatzuk, eta gero Goiarakin. noizian ben goiarakin hor gainean botatzen holan glaseatzen moduan. Guk hemen, ez digu esan, glaseatua, hemen daukagu, azkenean daukagu, arrautza gorringo krema ero esango duguna, hemen hotza dagoia, hau burua jartzeko modukoa, hotza daukagu, gero glaseatua, esan dakoa, ura juneiz botatzen holan nahi dugun lodira honekin gero margotingo ditu, eta hemen daukagu gure finantzier bizkotxoak, itxoin dugula pixate ostutzeko, atara ditugu, eta ero asmoa da, ireki, holako sandwich, oso inglesa da, sandwich bat ingo du, baina betegarria eramango du gure hau gorringo krema ero esan dezagun, eta ero margotuko ditugu gure glaseatu honekin. Oskailuan esne gaina eta koko aparra ero hor daukagu, hotza egoteko, eta... Sare sozialetan holan egiten dago, ez? Gurina hartu. Eta gainetik bota... Baina hortako gurina pila bat bida, Botatzen diote gurina, eta olio, ni pixat olio pixat botatzen diotela seguru, nago, gaina bestela holan kozinatzen erre egiten da, eta... Takit, bueno, haizu, oitxurak, guk... Oitxurak kontua da. Behiu, nik... Eurak esango daue, oliaekin egiten da, bie. Guk egiten gendun baganukan bustana, behi bustana saltzan, eta hori gero egiten gendun behi bustan hori, behin eina zeuenean, labean eukiten gendun, temperatura egun da gutxi gradutan, eta holako, hau, atea lakatua ero izaizu, brillante hori, jatetxe txinatarretakoa ero, horrelako zerbait geruza gainean iten zitzaion, dirdira ematen zuela, eta holako geruza saltza itxatzi egiten zan, konzentratzen jute zan, da zoragarri datzen zan. Baina, bueno, hori... Gutxi egin da, ez? Ez, nik ondo egin da, nik ezin dut aragi gorri ekusi ere egin. Bajan zapatilla? Bagarra uno... Gure etxean hola egiten da. Hori. Ez, batzuk, ontxe, aragixakin ez dut ikusi, baina hamburguesakin hori ikusinan lehengo gunean lehengo aldiz. Jatetxe batera joan nintzen, eta jarten zaren. Galdetu puntua, ez? Hemen ez dugu puntua galdetzen. Puntua hau da. Bai! Eta aragia holan atalatzen dugu gure lekuen. Baina hori... A ber, nik errespetatzen dut. Baina etxekalte izan aldaz, azkenean bezero batzuk ez eizkizu jungo. Hori da oso ondo doakilako neozioa. Eta ez daukatelako esate dute, hau da, esan genuela, Eskoziako pizzeri hori. Anana pizza, hawaiana badaukago, €120 pizzak. Nahi duzue? Eskatu. 120 €. Ingo dutzu, ez? Hori da, guk ez dauko inun arazoi. Zeinek ez du ordaintzen €120. Txorieneko puntua hau da. Tatakiarena. Eta gehiago ina nahi baduzu, joan beste sukaldaritza programa batera. Patri, argazkian hau behiratzen, hemen daukat Daian Azpizunan errezetaren argazki bat. Eta ez da ematen. Patatak? Zigor, hemen gozu... Nik ikusiot xaxuan argazki bat be, eta hori izta. Ez, baina hau nik onartu dala nire... baina zuk ordan zure... Hau da Patrizia Azpizuna. Ez, ero nire Daian Azpizuna. Hori da, nire Daian Azpizunaren bertsioa. Tipulina apurtxo bat gainetik. Eta, listo, gure aragia saltzan, edo Dian Azpizuna. Oi, jama. Hau, eskuakin. Bitele, mesedes. Gente abira da, hola. Nik eskuakin egin gote. Nina sukaldaria eta... Atzamar ludia... bueno. Daian, kiton. Ze puntua, Gurinak egia da, emate otzala, Bai. Eta eskaia eta hau bai oso krematxua da. Oso goxua. Bai. Benetan goxua. Erra. Ez... postre bat eskatzea, ez? Bai, jaso ingo dugu. Vale. Aparra oskaiun dago, ekarriko du aparra, eta jungo gara montatzen gure zigorren besioa.
etorriko da gure zuzendari berria, kontratu bena. Ekarri dut zuzendari berria, Netflixen egon da lanean, Discovery Channelen, milioiak ordain ditu beratik, eta dauka, baina holan protagonismo gogoak, beste bat buskatu zait. Beste bat? Bai, ze gauzak, hauek, ateratzean, erdi buskatuta atera ditut, orduan, bere sasuak dira, jakin dezazun, olako botoi txapeltx, olako tamaino honak, olakoa gutxi gora bera. Argazkisak ikusi ditut. Bai, olako izango zen. Eta, luzenak egingo dituzu. Guk egingo ditut, ze finantziarrak azkenean luzea direlako. Eta etxean mulde hau neukalako. Eta hau ere, puskatuta dago, hau bitu kendu du. Iskin jontan. Hori gero, lasaiz sukaldariek jango dugu, talde kidiek bai. Kaferako gordatzen dugu, merixinatzeko, da... Hori da. Eta baina asmoa da, holan, hartu, gutxi gora era. Ze ona. Gure gorringo krema jarri, eta ero glaseatarekun bustiko ditugu, etziko ditute ben batzuk, eta gero gainean glaseatua, eta hemen dauko gogoratu, koko aparra, azkenean ez daukala inungo azukrerik segatik. Azukrea hemen dagoelako. Baina, bitu, egin dudan hontan, agian, bitu, hau gorringo ikusi zuen nola iten den, ez? San Marcos opila ez da iten jozin dudan txorien, Ba, igual egiteko momentua. Bai, San Marcos gainerreta doia, ez? Gainerreta, hori da, bai, guk pala erabiltzen gendu, nolako zutan jartzen zen pala bat, ez genuen hauek talde batzuk entxufatu iten dienak, eta zutan jartzen dienak. Eta hori baukatzu, gaur egun? Hori... Osa, sopletiakin edo egiten da. Oin hemen etxeako sopletiakin. Eta bestela, saltzen dute, jentiak erabiltzen du elektroikoa, baina garestia da, eta erabiliko zu, lau aldiz. Hori iteko eta beste lau bortzetarako. Bai, eta jatetxe baten merezi dio, olako zerbait erostea, baina guri ez. Edo norbait etxean. Bueno, oso salea dan bati azkenean, ez? Eta gaur zer dau, gaur, Kataluniar krema. Biaz, San Marcos. Ez, baina hori noiz, behinka erabiltzeko lan, dotore da iteko gauzak. Ba, guzain behar dudan? Esan. Creme brûlée. Bitu. Eta creme brûleen, da azkenean, gutxi gora era, olako Kataluniar krema antzeko bat, holan erreta doana. Bai? Baina, espeziatu bat egingo dut, eta hori hortarako beharko dut, baina, esan dako, sopletianekin ere, berdin iken dana. Nik erresta bat egingot, datorren gabonetarako. Bai? Txorin jarraitzen badago. Oso ondo, eta zena? Da, eske ikusi nahen, creme brûlea foie grasana. Hori, dauka olako antzekoa egiten zuen zerbait, arzakek ero egiten zuen olako zerbait. Bai, eski ikusi nahen holan gabonetako aldizkari baten da esan nahen. Arzakek zeukan olako creme brûlée barik mamia deitzen zionarek. Foie mamia, eta egiten zuen berdina, erabiltzen zuen esnea, non disolbatzen zuen foie grasa, eta gero horri saporia zeukan, botatzen zion legarra etanta batzuk, eta hori, gero, jartzen zen, lodituta. Zeona. Bale, hemen. Zeona, esne gaina arrotu ematen dago. Zeran di horrek iten da benak hauakin efektuak? Beatboxa, uste dut hortik urrun apurtxo badagoela, gure teknika gaurkoa, baina... Neska, nola etorri zan porretatik. Hemen daukazue, gure finantzier bizkotxoak arrautzako ringoz eta koko aparrez apainduta. Xasuetan inspiratu. Alegia. Bale, hau, igual, mostu ingo bolan. Mostu bat? Bai. Hori da, politena. Hemen busti. Lehenko holan bakarri beha. Bai. Eskerrak ez diola bota, azukrerik honi. Eskerrak ez diola, ze bera bakarri holan, neko oso gau. Bai. Oso goxua zigo. Bueno, operretetik bueltan etorri gara, gelditzeko etorri gara, eta esan dagoa, bihar
beste 2 errezeta, kontu pila bat, eta aste guztian zehar horrela ibiliko gara, beraz, zuekor, eta gu hemen. Muxu bat, jararte.